Liburutegi jasangarriak, herritarren espazioak, gaiari buruzko 3. webinarra, web mintegia burutuko da abenduaren 18an. Datorren, abenduaren 18irako, Gernika Lumoko Kultura Sailak doako 3. eta azken webinarra programatu du, web mintegia. Liburutegi jasangarriak, herritarren espazioak izen burupean, kultura eta klima zikloaren barruan. Helburua, Nazio Batuen 2030 agendaren esparru politiko berria lantzea da. Inor atzean gera ez dadin, eta guztiontzako aukerak eskaintzeko ideia heltzea. Liburutegi publikoa kontzeptu horrekin bat egiten ari dira gutxienez 1984 geroztik, bertan IFLA UNESCOren manifestua onartu baitzen. Jokin Garatea kultura zinegotziak adierazi du, hezkuntza pertsonen eta herrialden arteko berdintasunean oinarritutako hazkunde ekonomiko eta kulturala, hiri iraunkorren garapena eta bizitza osasuntsua izateko eskubidea gure liburutegien lanaren DNA-aren zati bat direla. Webinarra 11:00 ordu batetara eskainiko dute hizlari hauek. Alicia Seyes, artxibo aditua, dokumentazio eta museo elkarten Espainiako Federaziokoa, Clara Flamarike, Nafarroako gobernuko liburutegi arduraduna, Blanca Mata, lektura fazil taldekoa, eta Fernando Juárez, Muskizko udaleko liburutegia arduraduna eta aldeeko presidentea. Artxibo liburutegi eta dokumentazio zentroetako profesionalen euskal elkarteko kidea. Gai hauek landuko dira, Agenda 2030, ekintza esparru berria liburutegientzat eta informazioaren profesionalentzat. Gure liburutegiak mundu komuna, irakurketa erraza, liburutegi inklusiboak eta irakurketa demokrazia eta pertsonak dira inozoa lemapekoa. Interesdunek kultura sailaren webgunean eman beharko dute izena, irubebikoitza kulturagernika.lumo.eus atarian izena eman ostean, mezu elektronikoa bidaliko zaie, webinarrean sartzeko gakoekin, saioak 2 ordu iraungo ditu, azalpenean zehar txata jarriko da parte hartzaile galderak egin alizateko. Galdera guztiei amaieran erantzungo zaie eta une horretan ahozko galderen txanda txikia irekiko da. Saioa Zoom bideodeien plataformaren bidez egingo da. Hitzaldi hau irailean hasitako 3 webinarren zikloaren barruan kokatzen da. Honako gai hauek jorratu dira. Kultura eta klima aldaketa, nola bermatu jai jasangarriak eta ozeanoen, itsasoen eta itsas baliabideen kultura eta ingurumen jasangarritasuna garapen jasangarrirako.